Kaixo kazetaguneko lagunok, hemen gaude bideo berri batean. Oraingo honetan, Shotcut programa ikusiko dugu. Gure bideo, argazki eta musika erabiliz, bideoak sortzeko aukera izango dugu programa honekin. Ez da programarik onena, eta horrek simple izatea eragin du. Erabiltzailearentzat erraztasuna bilatuz. Shotcut doakoa da, eta plataforma ezberdinetarako eskuragarri dago. Hizkuntza desberdinetan jartzeko aukera ere badauka. Programa deskargatzen hasiko gara honen webgunetik. Bertan, gure ekiporako aproposena aukeratuko dugu. Sistema eragilea kontuan izan da. Bestela, arazoak izango ditugu. Artxiboa deskargatu eta gero, exekutatu egingo dugu. Edozein instalazioarekin egin behar den moduan, pausoak jarraituko ditugu. Amaitzerakoan, programa irekiko dugu. Ez da derrigorrezkoa izango, baina oso gomendagarria da programa gure beharretara moldatzea. Horrek esan nahi du, programak eskaintzen dituen tresnak gustukoen daukagun moduan jarri dezakegula. Adibidez, itxura. Hiru modu ezberdin dauzka programak. Aldatzeko, lehentasunak, gaiak atalean klikatu eta gustukoena aukeratuko dugu bertan. Ederki, hauxe izan da guztia, espero dugu bideoa lagungarria izatea. Gero arte!